gu Kanadako postarien asunto honekin, gogoratu gara bestelako lanbide batzuekin. Hala ere, postariarena desegertzarena, pena, lanbide erromantiko antzekoa delako. Bai, badu bere xarma, bere kutsu polita. Eta zein pozgarri izaten den, espero duzun gutunen bat, edo espero duzun gutunen bat jasotzen. Hori da, eta gu galdetzen genuen egia da e-mailezetan gehiago aritzen garela gaur egun, baina paketeak ere ailegatu behar dute. Eta paketeria iruditzen zaigu asko zabaltzen ari dela, hortaz ez dakit nola moldatuko dien Kanadako hauek hemendik aurrera. Baina tira guri behintzat galdera hori etorri zaigu burura, ikusten dugulako beraien lanak zerbaitetarako balio duela. Esan dugun bezala bestelako lanbide batzuekin akordatu gara, esate baterako zapatariekin. Ai, ba! Bai, ze lehen zapatek gehiago irauten zuten, iraunarazi egiten genuen, ze zapatak konpontzera eramaten genituen, ondatuz gero. Gaur egun zer, zapatak geroz eta merkeagoak dira, hortaz ondatu ez gero, berriak erosten ditugu. Eta zapatarien lana ere, tira, geroz eta gutxiago, eta geroz eta zapatari gutxiago daudela iruditzen zaigu. Bai, pentsatzen jarri gara, zapata konpontzaileak non dauzkagu, gure inguruan. Tira, ja. Bai, beste bat, perratzaileak. Perratzaileak. Hauek, bai, niretzat jau pelikuletako edo garai bateko ipuinetako lanbidea iruditzen zait, bai, hala da. Animaliak geroz eta gutxiago, egia da, baita baserrietan ere, makinak eta gehiago erabiltzen direlako, eta hauen lana ere, murriztu egin da. Eta hortxe kolokan ikusten ditugu perratzaileak. Izan badaude oraindik perratzaileak, baina bai, hauek ere galtzorian egon litezke. Bai, geroz eta gutxiago. Arotzak ere etorri zaizkigu burura guri. Neska, arotzak beti izango dira, ez? Ala ez. Bai, baina gaur egun ere altzari merki hoiekin eta multinazional hoiekin ere ez dakigu, arrisku txikia izango dute arotzek ere, geroz eta gutxiago jotzen ez ote dugun arotzen gana. Ja. Ez dakit, hor airean geldituko. Bakarra ematek egin beharko ditu, baina tira bai airean. Hor geldituko da gure. Zurgina arotzak, bai. Narketa. Beste bat, ze hauek aipatu ditugun hauek izan daitezke aspaldiko lanbideak, baina tira, nolabait ere lanbide modernoxiagoak ere hortxe daude. Esate baterako gurea Jaime kazetari ona, Ja. Asko aldatu zaigu lanbidea guri ere, gizarte aldatzen den bezala eta teknologia berriekin eta hori guztia, asko aldatu da eta orain badira social media manager alakoak eta blogak eta nolabait ere ez dakit, galtzen, baina behintzat aldatzen bai. Zei dudi politak ikusten ari garen une honetan. Garai batean, ze ofizio politia zen kazetaritza. Bai, zigarro erretzen ziren redakzioan. Zaharrenek whisky botilak izaten zituzten, edo patxar botilak izaten zituzten. Hemen Miramonen batzuk esaten dute. Ahots kraskatuak izaten zituzten. Eta makina hoiekin, garai bateko makina olibeti hoiekin aritzen zinetela, zu ez dakit, igual zu hona iritsi zinenerako ordenagailuak bat zeuden. Ezagutu nuenik olebiete zaharran, eska. Beste bat, web programatzaileak. Ze hauek ere zail daukate kontua, Ze oso azkar mugitzen da informatikako mundu hau, berritu behar izaten da, eta batzuetan hortxe ibiltzen dira hauek ere, larri xamar web programatzaileak, Jaime. Administrari ez ere gogoratu gara. Informatika, orain nola egiten ditugu administrairek egin ohi zituzten kontuak ordenagailuarekin. Bai. Geroz eta pertsona gutxiago, administrarien lanak egiten. Tira. Eta beste bat, lehiatiletako langileekin ere akordatu gara. Ze orain zer egiten dugu internet bidez erosi sarrerak. Eta gero inprimagailu horiek ere jartzen dituzte, hor inprimatu sarrerak, eta kitxo. Lehiatiletara, geroz eta jende... Bai, langile guztiak kendu egiten dituzte, batetik eta bestetik, baina gero, arazoren badagoenean, orduan izate ditugu komeriak. Hori da, orduan... Ze hain artetsuak ez garenok, orduan sufritu egiten dugu. Hori da, bai, eta arazoren bat gertatzen baldin bada, ze makina horiek gero nork konpondu behar ditu. Bai, eta gero telefono zotzegin behar duzu, eta sakatu bat, sakatu bi. Euskaraz nahi baduzu, sakatu hiru. Eta beste, eta bat eta beste, eta jartzen zaizunerako, tira. Hori da. Hauxe zerrendatxoa. Persona dauden tokian, zapata konpontzaile kaskarra eta xaharra hortxe, kaska dabilen bitartean, baina tira. Hori da. Gero arte, Gero arte.